EH Bildu taldetik, Arrese jauna, zure deitza. Bai, egunon, eskerrik asko zure azalpenengatik. Lehenik eta behin eskertzea, orain arte izan dugun, ez dakite izkutuko ez da izan, baina bai landu ez dugun gai bat izan delako, askotan gaitasun handiak dituzten ikasleak denok dakigu existitzen direla eta egon badaudela, baina hoiekiko trataera nolakoa izan behar den askotan eskapatu egiten zaigu. Ez bakarrik legebiltzar honetan, ez dugulako propio gaia bero horretan landu, baizik eta hezkuntza sistemaren baitan landu ez den gai bat izan delako. Jakin badakigu, egungo araudiaren barruan gaitasun handiko ikasleak kontemplatuak direla gainera, guk orain indarrean dugun araudia hezkuntza lege berria da, joan den duela 2 urte eskaz ez dira bete oraindik onartu zela, eta bertan gaitasun handiko ikasleei egiten zaien aipamena hezkuntza eskaintzaren programazioaren barruan jasotzen da, matrikulazioa egiterako orduan, ikasleen banaketa orekatua egiterako orduan, eta kontemplatuak dira ikasle behar bereziak dituzten ikasleen bloke hortan ikasle zaurgarriekin batera. Claro, aipatu duzulako zuk ere, nik ere uste dut egokia dela, badagolako irudi bat badirudielako gaitasun handiko ikasleen emaitzak beti onak eta positiboak izan behar direla, baina kasu askotan ez dute zertan errendimendu handiko ikasleak izan behar. Eta bihurtu daitezke ikasle zaurgarri ere. Baina ikasle zaurgarri definitzerako orduan, gaitasun handiko ikasleen detekzio hori ez dago kontemplatua. Hau da, kanpotik etorritako familia batek probabilidade gehiago deuka ikasle zaurgarri izateko, bertoko gaitasun handiko ikasle bat baino, edota errekurtso ekonomiko gutxi dituen familia bat zaurgarri kontsideratu daiteke, baina ez propio gaitasun handiko ikasle batek baldin baditu behar espezifiko edo behar batzuk. Orduan, bai galdetu nahiko nizuke, ez jakintasun handia dugulako hortan ere, hezkuntza eskaintzaren programazioa egiterakoan eta ikastetxe bateko zaurgarritasuna kontemplatzerako orduan, nola hartzen den kontutan edo ez gaitasun handiko ikasleak dauden edo ez. Nahi dut esan, talde bat, 5 pertsonetako edo ikasletako talde bat, egon daiteke pertsona zaurgarri bat, konkretuki gaitasun handikoa dena, behar espezifikoak dituena, behar bereziak dituena. Nola identifikatzen da, nola egiten da identifikazio hori? Aipatu duzulako kerezpanago, tutoreari dagokiola hori, ez? Lehengo fase hortan, eta orduan aipatu duzu ere beharko lukela izan talde lan bat, gainontzeko ikaslekin ere gertatzen den antzerako. Orduan, detekzio hori nola egin, ez? Ziurrenik irakaslegoa ere prestatuagoak zaudete bestelako zaurgarritasun batzuk edo behar berezi batzuk identifikatzeko. Orduan, horren inguruko azalpenen bat eman ahalko bazenu, eskertuko nizuk. Eta gero bestetik, ezagutuko duzu, okerezpanago zure elkarteak ere parte hartu zuelako, badago protokolo bat martxan, gida bat martxan, 2019-2022 bitarte planifikatua zegoena, eta jakin nahiko nuke horren inguruan egiten duzuen, egin baldin baduzue, baloraziorik, nahi dut esan, 19-22 gida edo txostena kaleratu zenuten, jaurlaritzarekin, hezkuntza sailarekin batera, eta jakin nahiko nuke horren inguruko balantzerik egin duzuen, edota 2022an, ustez bukatu zelez, berritu den, edo ez den berritu, badagoen lan berririk horren inguruan, edo dena delakoa. Eta gero, bai jakin nahiko nuke ere, eta hau ez jakintasunetik ere komentatzen dugu, ze eredu ezberdinak daude, hezkuntza eredu ezberdinak daude gurean eta gure inguru hurbil eta urrunean, eta guk zalantzak ditugu ez dakigulako kasu bakoitzan espezifikoki nahikoa evidentziarik dagoen, aipatu duzun taldeen heterogeneotasuna, talde homogenioak, eta bar, ez? Aipatu da ere nire aurretik, ikasle gorren kasuan, eskatzen da,
beraien berdinekin ere elkartu ahal izatea, esperientziak, sozializazioa, beraien garapena ere, modu parekide baten garatu ahal izateko. Zuk orain gaurkoan, aipatu duzu ere aukera hori interesgarria izan daitekela. Egia da, ikasle bakoitza mundua dela, eta ikasle bakoitzak bere behar berezi eta propioak eta espezifikoak badituela, eta gure sistemak azken urteetan, azken hamarkadan, izan duen joera izan da kontrakoa. Ikasle guztiak, nahi bada gakotxoak jarrita, nahaztearen estrategia garatu da, ez? Hori ulertu delako dela, inklusioa bermatzeko eta ekitatea inkluso bermatzeko modurik egokiena. Baina, azken urte gutxitatik ona, agian osartuko naiz izatera, pandemiatik ona, badaude bestelako ahotsak, hau nolabait, ez dut esango kontra zaudetenik, baina bai zalantzetan ere jarri dezakezuenak, ez? Eta gehiago azpimarratzen ari da, edo entzuten ari gara azken urteetan, esaten duenik, beraien pareko ikaslekin elkartuta eta taldeak sortzeak ekarri ditzaken onurak. Baina, karo, hau ere sistema guztira ezin da zabaldu. Bestela egingo genituzke, hankaz gora jarriko genuke sistema. Orduan, ulertzen dut egiten duzun aipamena, baina bai nahiko genuke mikrofono irekian nahi bada ere hobeto azaltzea, ez dadin ulertu nahi ditugula segregatu blokeka nolabait ikaslak. Ulertuta, ez dela hori planteatzen ari zaretena. Eta bai jakin nahiko nuke azken ila bukatzeko, aipatu dudalako gaitasun intelektual handiko ikasleek badutela aipamena hezkuntza legean, indarrean dagoen hezkuntza legean, baina hori esan dudana planifikazio eta matrikulazioarekin lotuta gehien bat, eta ez horren beste ikasle hauei eman bar zaien arretarekiko. Orduan jakin nahiko nuke ere, zein izan daiteken zuen eskaera, asko ekarri dituzu gaurkoan, baina araudiari dagokionan zein izan daiteke zuen eskaera, hau da, behar bereziak dituzten ikasleen dekretuan jaso barko litzateke hobeto ikasle hauek dituzten virtualidadeak, dituzten beharrak, edo non kokatzen duzuzuk hezkuntza sailaren egiteko horietan gaitasun handiko ikasleen beharrak kubritzeko araudia. Eta, lehenengo txanda honetan nahikoa galdetu zut, eskerrik asko. Eskerrik asko Arrese jauna.